Sustrai Erakuntza Fundazioak datorren larun batean Iruñan elikadura burujabetzaren alde egingo den manifestazioan parte hartzeko deia egin du. Volkswagen Nafarroan greba eginen dute, enpresako lan osasun baldintzak salatzeko datozen astelehenean eta asteartean lanuzteak egitera deitu dute ELAK eta CGTek. Osasun departamentuak drogak eta adikzioa prebenitzeko 2018-2023 hirugarren plana ebaluatzeari ekin dio. Nafarroak eta estatuak akordio sinatu dute lege organiko erreformatzeko proposamenerako foru komunitateak trafiko eskumena berreskuratzeko. Industriak laugarren diru laguntza eman du, turismoaren sektorean transizio energetikoko proiektuak finantzatzeko. Iruñeko udalak Txantrea hegoaldean frankismoak errepresialiatuetako emakumeak omentzeko ekitaldi bat egin du haien seniteak bertan zeudela. Iruñako auzoek eraso sexistei buruzko informazio guneak izango dituzte jaietan. Lehen puntua ostiral honetan jarriko da, Santu Zelaien eta datorren astean Txantrean. Nafarroaren eguna ospatuko dute igandean Baigorrin. Elikadura subiranotasunaren aldeko manifestua sinatu dute 150 entitate baino gehiagoren artean, Nafarroarako beste nekazaritza eta abeltzaintza eredu bat aurrera eramateko proposamenekin. Larunbatean, apirileko 27 arratsaldeko 5 herritan Iruñako Baluarte plazatik egingo den manifestazioan parte hartzeko deia zabaldu dute. Pasaden apirilaren 17an, nekazari borrokaren munduko egunean, Nafarroko dozena bat nekazaritza erakundek deitu zuten manifestaziora elikagaien subiranotasunaren alde eta une honetan indarrean dagoen nekazaritza abeltzaintza industria ereduaren aurka. Sustrai Erakuntzak elikadura burujabetzaren energia burujabetzaren eta herri burujabetzaren aldeko apustua eta konpromisoa du, eta hauek lurraldea, landa ingurunea, biodiversitatea, personen osasuna eta ingurumena zaintzen dituen elikadura ekoizpenaren eredu bakarra lantzen eta defendatzen duten personen eta kolektiboen borrokaren eta konpromisoaren parte dira. Makrogranjen estrabismoaren energia berriztagarrien proiektuen inposaketaren, langileen lan baldintza txarren eta biodiversitatearen suntsipenaren aurrean. Horregatik, Sustrai Erakuntzak elikadura burujabetzaren aldeko manifestua sinatu du eta larunbateko manifestazioan parte hartzeko deia egiten du. Lan osasunaren nazioarteko egunaren karietara grebara deitu dute ELAK eta CGT sindikatuek Volkswagenen landabengo lantegian. ELAK astelehenean eginen du protesta eta CGT astelehenean eta asteartean. Modu horretan zuzendaritzari eskatu nahi diote alegin handiago egin dezala langileen osasuna zaintzeko eta lan baldintzek eragiten dituzten bajak murrizteko. ELAK salatu duenez landabenen gaixotasunek eta istripuek eragindako bajak bikoiztu egin dira azken 10 urteotan. 2014an molde horretako absentismoa 6,5% zen eta egun 12,2% da. ELAren arabera patronalak eta gobernua ez dira deus egiten ari aurrekaririk gabeko datuok bideratzeko eta finean langileen osasuna eta bizitza bermatzeko. CGT bertzaldetik nabarmendu duenez, iaz baja eragin zuten 222 lan istripu izan ziren Volkswagenen Nafarroko lantegian. CGTren arabera hoien eragile nagusiak bistakoak dira, lan erritmo jasanezinak eta lan baldintza negargarriak. 2024ko urtarrilean, 2018-2023 aldirako drogen eta adikzioen prebentziorako hirugarren plana ebaluatzeari ekin zitzaion. Plana ezartzean egon zitiezken ahuleziak antzemateko eta orain arte egin diren jardueren balorazioa erraisteko. Maiatzean eta ekainean, taldekako ebaluazio saioak egingo dira profesionalei, gazteentzako eztabaida taldei eta funtsesko eragilei elkarrizketak egiteko. Lan horren ondoren aurreikuspenen arabera emaitzak aurtengo urrian egongo dira eskuragarri eta bildutako informazio hori abiapuntua izango da Nafarroan adikzioak prebenitzeko etorkizuneko laugarren planaren oinarrizko dokumentua garatzeko. Adikzioak sustantziekiko edo jokabideekiko mendekotasuna gizarte osoa inplikatzen duen fenomeno sozial konplexu eta faktore anitzekoa da eta etengabe aldatzen ari da. Nafarroko osasun publikoaren behatokiak 14 eta 18 urte bitarteko nerabei egindako inkestatik ateratako datuek aldaketa positiboak erakusten dituzte Nafarroan alkohola kontsumitzen hasteko batez besteko adinari dagokionez.
13,1 urtetik 13,9 urtera, tabakoari dagokionez 13,1 urtetik 14,3 urtera eta kanabisari dagokionez 14,1 urtetik 14,8 urtera. 2006tik 2023ra atzeratuz joan baita. Gainera, inkesta horrek berak erakusten digu neraben eguneroko tabako konsumoren ehunekoak behera egin duela 2006ko 16,9tik 2023ko 8,8ra eta kanabisaren konsumoak ere behera egin duela azken urtean 19,9tik 23,4ra, mutilen artean gehien kontsumitzen den sustantzia izanik. Nafarroko Foru Komunitateko eta Estatuko Administrazioek akordioa sinatu dute Iruñan. Nafarroko Foru erantza berrezarri eta hobetzeari buruzko lege organikoa aldatzeko, Foru Komunitateak trafiko eskumena berreskuratzeko. Akordioa sinatu dute Feliz Taberna lehen lehendakariorde eta lehendakaritza eta berdintasun kontseilaria eta Angel Victor Torres lurralde politikako eta memoria demokratikoko ministroak, negoziazio batzordearen bileraren ondotik. Bi administrazioaren arteko bileran bi gobernuen borondate politiko eta konpromisoa nabarmendu dituzte. Nafarroak trafikoaren eskumena zuzenbide historiko gisa blindatu alizateko. Ondorengo agerraldian, Nafarroko presidenteak adierazi du erreforma horrek kendu egiten duela transferentzia akordioan inplizituki zegoen interpretazioa ez den beste edozein. Nafarroak soilik hartuko duela bere gain gure errepideetako trafikoaren zaintza eta kontrola. Nabarmendu nahi izan du gainera erreforma martxan jartzeak berretsi egiten duela gure autogobernua foru erkidego gisa duen erabateko indarra eta akordioak lortzeak Nafarroaren oinarri instituzionala izatea gora aipatu du. Industriako eta enpresen transizio ekologiko eta digitalerako departamentoak laguntza berriak eman ditu turismo enpresetan energia eraginkortasuneko eta ekonomia zirkularreko proiektua finantzatzeko. Laugarren emakida da eta 208.069 euroko zenbatekoa du. Laguntza horiek Next Generation funtsetatik datoz eta 6,3 milioi euroko aurrekontua dute. Oraingoz 687.763 euro eman dira. Horrek esan nahi du interesa duten enpresek oraindik badituztela funtsak. Eskaerak egiteko epea uztailaren 1ean bukatuko da. Iruñeko udalak ofizialki aitortu ditu Txantrea hegoaldetik berdintasuna eta memoria eskatuz frankismoak errepresaliatutako emakumeen izenak oroituko dituzten espazio publikoak. Hiriko planoetan dagoeneko eta kaletako plaketan jasota daude emakume hauen izenak. Julia Bea Soto, Dora Serrano, Aurora Gómez Urrutia, Maria Luisa Elio Bernal, Josefina Gerendiain, Caro, Nemesia Baztan Turrau, Ramona Zapatero Zapatel, Matilde Huizin Nabaz eta Mari Carmen Uder Carlosena. Atzotik emakume horiek eta beren ibilbideak oroituko eta aitortuko dira kale eta plaza berrien izendapenari esker. Horrek hirian emakumeen ikusgarritasunaren alde eginen du. Berdintasun ordenantzak eta udalaren berdintasun planak eskatuta emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerantz aurrera pauso bat emanez. Joseba Asiron Iruñako alkateak estalgabetu du frankismoak errepresaliatutako emakumeak oroitzeko espazio izendatzen duen erronboide formako plaka. Ekitaldian udal batzaz gain omendutako emakumeen senidek ere izan dira. Semeak, alabak eta bilobak, bertzea bertze Madrildik edo Venezuelatik etorriak. Errepresaliatutako eta hirian betiko aintzatetxiak izanen den beren familiako emakumen omenezko kaleko plakaren erreproduzio bat jaso dute. Ekitaldian, Fernando Gómez Serrano, Teodora Serranoren semeak, udalaren ekimena eskertu du gainontzeko senideen izenean. Udalaren ekimenak Txantrea auzo ekimen elkarteko auzokideen, memoriaren aldeko auzoko taldearen eta auzoko elkarte feministen babesa du. Bai eta emakumeen udal kontseiluaren eta emakumeak izendatu Iruñan lantaldearen laguntza ere. Ekitaldi hau egitera iristeko prozesua 2021an abiatu zen. Iruñeko udalak Nafarroko Unibertsitate Publikoari ikerketa enkargatu zionean eta akordio osoko bilkurak 2022ko apirilean onartu zuen. 3 senidek eta Gemma Pierola Narbartek apirilaren 29an astelehenean frankismoak errepresaliatutako emakumeak oroitzapenak eta aitorpena mahai inguruan parte hartuko dute. Jarduera Salestarrak zentro komunitarioan eginen da, 6:30 sarrera libre izanen da, eta Zaloa Basabe berdintasun ekintza
zinegozio ordezkaria aurkeztuko du. Saio hontan ikertu dituzten emakumen ibilbideaz hitz egiteaz gain seniden testigantzak emanen dira emakume hoiei buruzko liburuan beren bizitzaren laburpena jasotzen da, hala beren memoriaren lekuko bat uzteko. Gehienak politikaren munduari lotutako ibilbidea zituzten emakumeak izan ziren eta esparru oso desberdinetakoak, abokatutza, irakaskuntza, sorkuntza artistiko edo zainketak. Beste batzuk, errepresalitutako gizonen alabak edo bikoteak ziren. Eraso sexistei buruzko informazio guneak Iruñeko auzoetara itzuliko dira udaberri honetan, herriko bestak ospatzen diren bitartean. Iruñeko udalak ekimen hori berreskuratu du eta eraso sexistari gabeko Iruña estrategiaren barruan kokatzen da. Hortiral honetan jarriko da puntu hau Santu Zelai auzoan. Oparkean datorren astean apirilaren 30ean maiatzaren 3 eta 4 Txantrea auzoko jaietan egongo da. 2 hitzordu hoien ondoren informazio guneak auzoetako jai guneak zeharkatuko ditu datozen hilabetetan. Eraso sexistak ezabatzeko bidean, aurrera egiteko eta herritarrak haiekiko zero tolerantzian inplikatzeko puntu horiek informazioa eta aholkularitza eskaintzen dute jokabide sexisten aurrean. Zehazki gune horiek hartatzen dituzten personek eraso sexistak zer diren, nola hauteman daitezken eta hirian horiek jasaten dituzten emakumei arreta emateko zer baliabide dauten jakinaraziko diete haietara jotzen duten personei. Informazio puntua gainera, erasoen aurkako sustapen materialak izango dituzte gidarietatik hasi eta Iruña eraso sexistari gabe kanpainako pinetara eta eranskailuetara. Basaitze elkartea hilabete osoa darama kultur ekitaldiak egiten eta igande hontan helduko diote egun handiari, hau da Nafarroaren egunari. Urtero legez apirilaren azken igandean ospatuko da aurten ere. Baigorrin, goizetik ilunabarra bitarten iraungo duen egitarau zabala antolatu baitute. Goizean goiz abiatuko dira ekitaldiak igandean eta 11etan Nafarroa osoko hainbat dantza taldek desfilia eginen dute, txistulari, gaitero eta txarangekin batera. 11 aterritan ekitaldi nagusia abiatuko dute Elizako plazan eta Bazkal ondotik musikaren tartean belako taldea izango da oholtza gainean bertzea. Gainera, Baigorrira gerturatzeko autobusak antolatu dira Tafalla, Baiona, Maule, Donibane Loitzun, Azparne, Donapaleu eta Iruñatik.